Beste iraultza liberalak, bueno. 19. mendean, Europan, lehen mapan ikusi duzun bezala, liberalismoa inposatzen da. Ilustratuaren ideiak jarraituz. Erregimen berri bat, Napoleonek inposatzen duna. Baina gero Napoleonek porrota izango du monarkia absolutisten kontra. Lehenengo izan bezala, Errusian galdu egiten du, eta gero Belgikan, Waterloon, izango da azkeneko porrota, eta erbesteratua izango da. Orduan, dator beste etapa historiko bat oso importantea ditzen dena berrezarkuntza, edo restaurazioa. Iraultzarik ez sortzeko sistema. Hau da, iraultza existitu izan ez baliz bezala. Binako biltzarran, biltzen dira, potentzia absolutistak, eta Europako herrialde mugak iraultza baino lehen zeuden bezala finkatu egiten dira. Zeren, karo, Napoleonek egin zuna zen imperio handi bat, imperadore izendatu zen, imperio hori berea zen, baina iraultza bukatzen denean, estadu horien mugak, bueltatzen dira, iraultza baino lehen hau ez zuen bezala. Liberalismoa sendotzea lortu zen geroago zen, karo. Jendeak, Europako jendea, ezagutzen zuen zer izan zen iraultza, eta, klaro, batean hori astutzea, ez zan oso logikoa ere, orduan burgesiak, poder ekonomikoa handia nola zeukan, bere podere politikoa nahiko du gauzatu, eta 3 iraultza egingo ditu. 1820, 1820, hamarkada, 1820 garrengo hamarkada, 1830 garrengo hamarkada, eta 1858ko iraultza. Hemen azkenekoa izango da iraultza demokratikoa. Hemen daukazu Binako kongresua, eta hemen 1830ko irudi bat. Liberalismoaren ezaugarriak, pasatuko ditugu, biztanle guztien berdintasuna, legeren aurrean, banakakoaren askatasuna eta eskubideen defentsa, subiranotasun nazionala, konstituzioa gauzatzen da, moderen banaketa, legilea, betearazlea eta judiziala, prentsa askatasuna, ekimen pribatuan eta merkatu librea defendatzen du. Adam Smith izan zen teorilari ekonomiko bat, eta beha defenditzen ekimen pribatua eta merkatu librea. Eta bukatzeko dauzkagu mugimendu nazionalistak ere. Egia da, iraultza izan zela, gero restaurazioa, edo berrezarkuntza, eta berriro liberalismoa, 3 iraultza, edo 3 hamarkada iraultzaileak gertatu ziren. Beste alde batetik, iraultzaren ideiak eragin handia izan zuten gero, nazionalismoan. Izango die 2 nazionalismo mota. Bata nazionalismo bateratzailea, adibidez Italian eta Alemanian mandakoa, esplikatu pixka bat azaletik, adibidez Italian bazuen erreinu desberdinak, zegoen batuta gaur dagoen bezala, eta Alemanin berbera zuen dukadoak, markesadoak, prinsipadoak, leku desberdina, bede gobernari propioekin, hemen bezala, Italian bezala. Hauek nahiko dute, batzea. Ideia romantiko batzuk izanik, romantizismoa eragina izanik, mugimendu kultural bezala, hauek nahiko dute, denak izatea italianoak. Nik esaten dena, beti esplikazio eta, hitz egiten dut italianoa. Gustatzen zaie, jateko, egiten dute, bazkari berdintxua, folklore berdina, kultura berdina. Eta nahiko dute batu eta italianoak
zen. Eta hemen Alemanin berdina. Eta beste alde batetik daukagu nazionalismo sakabanatzailea. Zergatik zeren. Zenbat herrialde zeuden beste herrialde edo beste imperioen menpean. Adibidez hori gertatzen zen, Belgika zen herberetako menpean zegoen, Belgika, orduan Belgikak eskatuko do bere independentzia, herberetatik, Holandatik. Eta Grezia zegoen Turkiar imperioaren barron, Turkiar imperiokoa zen. Eta 1800 eta 30ean independente bihurtu ziren. Eta hemen bukatzen dugu adierazpena. Eskerrik asko.